Eguardion, entzute jazue? Bai. Bueno, esan duen bezala, Ana Alabakar naiz, Zeru Jarkua, batzuk ezautzen azue. Esangoet bertsolari bezala, azkenekoa, baina, eta onena, zerbait esateagatik esan nahi dut, ezke ja badakit gozetuta eta jendia pixka nekatuta daola, baina, bueno. Ikusiko ez dute pixkat baitare, ondo dago telpen ondorenean datorrelako, eta, bueno, gauza batzu berdinak ditu, beste batzu desberdinak, baina pixkat, hola ikusteko aukera eukiko ez zuen. Orduan, azalduko izuetena pixka da, eraldaketa prozesuak gu deitze diegunak zer dian. Eta orduan, jarri dizuet lehenengo, pixkat eskema ozein izango litzaken, eta batez ere, igual, garrantzia eman nahi nion ondorioak, nolabait egiten ditugun eraldaketa prozesu hauekin, zer dan lortzen deuna, ez? Eta hori azkeneak utzi gabe, egin dugu pixkat aurreatu, eta horrela ikusteko zuek ere ze ondorio ateratzen ditugun eraldaketa hauetatik. Igual, pasatzean bitartean azalduko izuet, eraldaketa prozesuak 3 esparrotan, 3 arlotan egite ditugu laguk. Egite ditugu batetikan enpresetan, eta gero adibide bat jarri dizuet, beste bat erakunde publikotan, udaletxe, mankomunitate, udalerri, olakotan ere izan ditugu, eta bestia da hezkuntzan. Hezkuntzan ere martxan jarri ditugu olako eraldaketa prozesuak. Eraldaketa prozesua hitz egiten dugunean pixka bat zer dan, ez? Hor gauza batzu dituzu eta berdina ez errepikatzeko nik importantena pixka azpimarratuko hemen. Beti esaten dugu oinarrin eraldaketa prozesu bat egiteko nahi bat behar dela, zerbait aldatzeko nahia. Berdin da euskera edo berdin da beste esparru bat, baina behar dela nahi bat aldatzeko. Gauden bezala ez gaude ondo, edo zerbait aldatu behar dugu. Orduan, nahi bat egon behar dula, guzti horri hasiera emateko. Nahi bat etikan abiatzen dela guzti hau. Eta, lehen ere aurrekoan ere ikusi ditugu gauza batzu, baina, batez ere jarrera kostientiak eta positiboak lantzeko tresna bat dela. Eta, hau ere gero pixkat azalduko ez, baina, gainolako flashazo batzu jarri nahi nitun, edo zein arlotan eman daitekela, ez bakarrikan euskerakoan. Eta horren adibide batzuk ere bai jarriko ditut. Euskerarenian argi dago, bai euskera planetan, bai erabilera planetan, eta bestelako planetan, beti jarrera landu behar izaten dugula, eta orduan jarrera lantzeko tresnak behar izate ditugula, gauza berriak, eta orduan eraldaketa prozesuak liake hori lortzeko beste tresna bat. Aurrekoak ere esan du, osagarria izan daitekela telpen kasuan ere, hau ere batez ere modu osagarrien erabili izan du deu, ez bera bakarrik, eta pixkat hori litzake. Orduan, oinarria edo nun dagon, badirudi leku desberdinetatik abiatuta, igual gauza berdinetara iritsi gehala, ez? Beak, Valentzian esan du, Eliasek, gurea berriz Paulo Freire, ezagutuko ez du bat epaino gehiagok, Paulo Freire izan zen pixka bat bere oinarria edo pixka finkatuzuna, eta hortikan aurrea gero deitu izan duzaio reflektekintza. Behin baino gehiotan igual entzungo zenuten, eta hoi da nik baina azalduko dizuetenan metodologia edo litzakena, reflektekintza. Eta, esan behar dana da hasiera batian helduen alfabetatzeako erabilizala, baina, geroztikan hainbat esparrutan ibili dela, ibilbide luze bat badaukala, eta orduan, gurea iritsi daneako ja esparru desberdinetan erabili dela, eta guk ere hola erabiltzen dugula. Piskat aurreatutan nabile, hemen daukat, baina esan dizuetena metodologian ingurukoa baina azaldukoa, piskat aurreflekt, Paulo Freirerena, eta, jungo gea pixka bat ikusten zein da metodologia, baina metodologia nola bat da aurrekoan esan da bezala ere pertsona landu, norbanakoa landu, eta gero taldea landu baitare. Ez pertsona banakoa eta konkretua bakarrikan, baizik eta gero talde osoan landu eta talde osoan eragin. Hoi izango litzake pixka bat abia puntua nun dagon gure kasuan.
Orduan, horra gertuko zaizkizue baita ere, agertzen dian teknikak eta bestelakoak. Ni bai azaldu nahi nuna zen, guzti honen oinarrian dagona, dala bizipenak, bakoitzak bizitu duguna, norberaren esperientziak eta norberaren bizipenak. Hortikan abiatuta egiten da lan metodologia honekin. Gero ikusiko dezue pixka bat, baina ez da ezer sortuta eramaten tailerrea, printzipioz abia puntua izaten da hori, bizipenak eta bakoitzaren esperientzia. Hortikan abiatuta lan egiten da. Orduan, esperientzia horretan deno ditugu arazoak, ahuleziak, esan diteke, deno ditugu irtenbideak, eta orduan, pixkat, hoiei aurre eginez, nolabait bakoitza ditun arazoak, bakoitzak zerrekin topo egiten duen, orduan, hoiei aurre eginez, pixka bat aurrea begirako jarrerak lantzia da pixka bat guk landu zendeuna tailer hauetan. Orduan, ikasi nahi dana da tailer hauetan, litzake bakoitzan esperientziak baloratu, denok ditugu esperientzik, eta denak berdin balio dute, batarenak edo bestearenak, euskaldunanak, erdi euskaldunanak, erdaldunanak, eta pixkaban horiek lantzia eta elkarren lekuan jartzia. Orduan, adibide bat jarri dizuet, enpresetan egiten deun tailer batena, kasu haukaf da, horrentzun dut bezala, buzua edo ikusten zaielako. Gero, azalduko izuet aurretik, ondoren, ez esperientzia izan dian eta nun izan dian da hor ikusiko itxuzue kasuak, Baina kasu hau edo edozein kasu, da kafekoa, beste edozein enpresetakoa baita ere. Ikusiko dituzue pixkat zeintzu dian ezagugarrik, baina hori, izaten dira 12 bat orduko tailerrak. Enpresetan egiten ditugunak, gero esan dugu beste esparru batzutan eta ordu gehiagokoak edo aldatu egiten dira baldintzak, taldean arabera, baldintzen arabera. Hauetan da, ikuste duzuen bezala, 12 orduko prozesu bat, normalean, taldeak aldatu egiten dira, 8-15 bitartekoak izan ditugu baina arte, gehiagokoak ebai, egia esan. Eta, deitu izan diogu informalki talde natural, gero ez dugu jartzen baino. Talde natural zergatikan, elkarrekin lan egitea dalako hauen baldintza. Hor norbatxe jartzeula, bestela jarriko, baina da, elkarrekin lan iteun, talde batekin lan egitea. Eguneroko lanean, berdin da udaletxea, berdin da enpresan, baina elkarrekin lan egiten duen talde bat. Talde hortan egongo dira euskaldunak, ez dakitenak euskeraz, erdizka dakitenak, pixkat orekatu egin behar da. Baina talde natural bat, hori kafen, kasu hortan, ez dakit, baina laugarren dibizioa rodajeak, orduan hartzea hor tailerrotako taldetxo bat, eta horiekin lan egiten da. Eta gero suposatzea hor lan egiten dezuna, gero beraie talde badianez, gero beren eguneroko lanian, hori islatuko litzatekela. Hori da, eta asmoa da, kasu hauetan, poliki-poliki enpresa guztia iristea hori egitea. Kasu batzutan, iezinezkoa da, kafek adibidez 2000 langile ditulako, baina enpresa txikitan adibidez, berrexagoa da hori egitea. Orduan, helburua, leheno aipatu da bezala, azken finean da jarrerak lantzia. Ze jarrera izango deun gure lanian. Hori da batez ere, gero helburu zehatzak daude, baina batez ere prozesu hauetan jarrerak da lantzen dituguna. Eta badakigu, bai euskera planetan edo erabilera planetan edo hauetan jarrera bultzatzeko edozein tresna baliagarri dela. Lortzen aldegu jarreretan eragitea, hori da igual galdera, ez? Eta horretik ondorioak pixkat aurreatu inditugu. Gure esperientziak baietz esate digu, eta beraiei ere saio bakoitzean, beraiek ere valorazio bat egiten dute, bai saioana, alde batetikan egin dutena valorazioa, eta beste baldetikan beraien sentimenduen, edo nola sentitu dian ariketa bakoitza egiten. Eta hori ere islatu ite deu. Eta orduan, horrekin eta kontutan hartuta 2004an hasi ginela, guk esango genuke baietz. Baina pixkat azalduko ez zergaitikan edo. Orduan, galdera da, pertsonengan eragitea lortzen dugu, hori batetik. Eta taldeengan, gure esperientziak esaten digula baietz, eta nola, batez ere eragiteko guk esaten dugula, banaka bai eragiten du, baina hor jartzen du bezala, taldeak euskararekiko jarrera berri hartuz, nola baite, talde bezala funtzionatuz.
Eta, bueno, hau aipatu dugu oso garrantzitsua delako, zenbat eta zintzotasun handiagoa prozesuan, orduan da emaitza hobea, ez, izan daitekelako batzuk jutea besterik gabe igual denbora pasatzea edo horrela, orduan, bueno, zaila da hoiekin zerbait ateratzea, ez, baina orokorrean, jendeak nahiko serio hartzen du, eta, aurrea egiten da. Beste gauza bada, gehienak lan ordutan izaten diala, eta, normalean jendea nahiko gustora juten da. Baina, hori da igual beste zailtasunetako bat, ez, lan ordutan izaten diala. Ondoriotan, bi tipotakoak ate ditugu. Batetikan hizkuntzai dagokiona, euskararekin lotua kasu hontan, eta bestetikan prozesua. Holako prozesu bat martxan jartzeak ze ondorio ekartzen ditun bi aldetatikan. Orduan, hizkuntzari dagokiona, egia esan jendeak oso ondo baloratzeu, bai enpresetan, bai hezkuntzan edo bai udaletan edo zein lekutan, denbora bat hartzea eta tarte bat hartzea guzti hontaz hitz egiteko. Elkarrekin hitz egiteko, ni zergaitikan egiten dut hau eta zu zergaitikan egiten dezu hori. Normalean ez dugu hitz egiten gauza horietaz, ez dakagu denborarik, ez dakagu tarterik. Orduan, bakarrikan hortarako denbora bat hartzea, kasu honetan 12 ordu, oso ondo baloratze dute. Eta esate dute, urte askotan ez dela ezerrin arlortan, eta abia puntu garrantzitsu bat dela. Hori da batez ere, pixkat baloratzen dute puntutako bat. Eta gero, hor ikusten dezue, zea desberdinak sortzen diala, ondorio desberdinak ere sortzen diala, batez ere, hizkuntz komunitate edo deitzen dugunak, euskaldun, erdaldun, tarteko, jarri deu pixka batez, ez ditu denak aipatuko, baina hizkuntz komunitateen arteko zubiak eraikitzen diala, pixkat praktika garatzen diala, deskubritzen diala normalean tarteko maila daukatenak, eta holako adibide desente ongo liake. Eta bestetik, aurrexeago gero aipatuko ditut beste adibide batzuk horregatikan. Bestetikan, bukatzeko hauekin hizkuntzari dagokionean, konplexuak eta aurreritzik eta lehen esan ditugun guzti horik, ez? Holakotan, gure esperientzitatik abiatzen geanez, gure bizipenetatik, beti agertzen zaizkigu kasuak, gu denok ezagutu ditugun kasu guzti horiek, ez? Ez dakit, enpresa batea, goierri da, ez dakit nora, iritsi arte euskara ere existitzen zenik etzekin pertsonarena. Orduan, bera kontatzeu, ara iritsi zanean, ze mundu topatuzun, eta, gelditu zala zur da lur. Beste justu kontrakoa. Euskalduna izan, bizitza euskara zein, etxian, kalean, eta iritsi, ez dakit esan, legazpira, eta beste mundu bat, eta orduan, guzti horrek ze txoke sortu izan du digun guzti hori, ez? Edo eta baita ere agertzen dira beti kasuak, euskeraz hemen lantzen dugu enpresakoa, baina baita ere pertsonala. Orduan, euskeraz ikasten saiatu da denok ezagutzen dugun tarteko pertsona hori, tarteko zenet hizkuntza maila tartekoa edo gutxi dakien hori, eta ez du nahi inoiz ikasi, parra indiotelako, eskolan, umek, lanean, ez dakiz zer. Orduan, agertzen dira kasuistika guzti hori, milaka adibide izango genituke. Eta, guzti horiek azkenean taldean konpartitu egiten dira. Eta ez da erresa, jende aurrean, bakoitzak bere sentimentuk azaltzea eta adieraztea ze txoke edo zer momentu hortan, askotan mundua eroritzen zaie gainea, ez? Ni momentu hortan konturatu nintzen, gauza horiek kontatzea, ez da erresa izaten taldean, ez? Baina hortikan abiatuta egiten da lan. Eta hori, adieraziz, taldean gelditzen dela guztia, eta bate kontatzen duna, kantxe gelditzen dela. Piskat hori, izango litzake. Eta, gero, erdaliztunak ere gerturatzen diala euskal mundura normalean, da, hor ere adibideak asko izatea, asko daude baita ere denok ezagutze ditugu, beraiek ez dutela ikasiko, ez dakiz zer baldintzagatik, baina beraien seme alabak, deredura eramango dituztela. Edo beraiek orain arte ez dutela ikasteko tarte ikasi, baina, beste saiakera bat ingo dutela, eta behintzat hasiko diala internet bidez ikasten, da, solako zeak ere izaten diala, ez? Erdaliztun horiek edo tarteko horiek, pixkat gerturatzen diala prozesu hauen bidez, ez? Pixkat horiek izan litezke, eta oain azalduko eskizuetenak dira prozesuari buruzkoak. Orokorrean, holako prozesu bat egiteak, pixkat ze ondorio ekartzen ditun edo. Orokorrena da, oso aberazgarria dela, askotan albokoa, bi pertsona lanean daude, baina ez dakizu
albokoak ze pentsatzen duen hizkuntzari dagokionez, edo kasu honetan hizkuntza. Ez dakizu ze pentsatzen duen, ez duzu inoiz ere pentsatuzuk horrela egiten dezunean beak ze pentsatzen duen, eta orduan oso prozesu aberasgarria dela, horra agertzen bezala normalean taldeko kohesioa desente indartzea, bestean lekuan jartzen zea, eta bestean lekuan jartzen zea momentutik, ulertu ez dakit, baina desberdina da behintzat bere jarrera, esatezua, honeatik aniteuela, izan daiteke. Lantzen diala baita beste gauza batzuk, bakoitzak bere bizipenak azaltzakoan, agertzen dia gauza asko. Izan daiteke taldean egoera nolakoa dan, funtzionamendua nolakoa dan, antolaketa, orduan zeharka, beste gauza batzuk ere ateatzen diala. Eta, egia esan, gu prozesu horiek bideratzen ditugunean, beti ere ez da erresa, baina saiatzen gehala bat gehiago izaten. Ez dugu normal bideratu behar dugu pixka bat, baina, zaigu gustatzen gehiegi sartzea, ez? Gehiago da beraien arteko elkarrizketa edo beraien arteko trukaketa bat. Eta gero, igual lantzeko daukagun beste puntu badala jarraipen saioena edo. Egiten ditugu saio hauek, 12 ordukoak, kasu honetan enpresetan, baina bestetan izan daitezke ordu gehiagokoak, bukatzen da, eta badakigun bestela denok oso ondo, oso animoso, eta ikusiko du bere konpromiso batzuk eta hartzen dira, gero kontua izatea horiei jarraipena egitea, ez? Orduan guk olako bat bukatzen deunean, proposatzen deu 6 hilabeteko epe batian jarraipen bilera bat egitea. Eta orduan berriro elkartzen gea guztikin, eta ikusten deu, ordura arte hartutako konpromisoak nola dijoa zen, ze zailtasun, eta pixkat hori. Baina hori zaildu ite zaigu, adibidez enpresa handiak dianean, egiten dugu bat bukatu, gero beste bat martxan jartzen da, eta bi talde horien segimendua egiten dugu elkarrekin. Orduan gero eta jende gehiago dakagu, eta enpresetan hori arazo bada, ez? Orduan horri, oraindik lantzeko dagagu beste pauso bat gehiago ematia. Hori oraindik guretzako ere erronka badala. Eta, pixka bat igual 4 urrats dituztela. Ez du esan nahi saioak, baina eraldaketa prozesu hauek 4 urrats dituztela. Eta lehenengo urrats batian, egiten dana dela taldea sortu. Naiz eta ezagutzen dian lehendikan, eta beti hori izaten dugu, talde bat sortu eta prozesu hortarako arau batzuk edo jartzeitugu. Hasiera batian tontakeri baten bateu, egotegi gaitzeiten, errespetua, eta ez dakizer, eta konfiantza, eta baina, ikusi dugu oso importantia dela, gero aurrea zuazen neurrin prozesuan egoten dialako, klaro, jendeantzat ez da erresa gauza kontatzea, eta igual mindu itea, eta orduan, momentu bat krisiak ere sortzen dira, sentimentuak, eta orduan, jo behar izaten dugu batzutan arau hoietara, ez da esatea, arau hauek onartu genitun. Orduan, pixkat igual simplea ematen duen arren, importantia dela prozesua ondo juteko, lehenengo urratsoi ondo finkatzia. Bigarren bat, izango litzake, lehen esan dizuten bezala, bizipenak kontatzia aldan naturaltasunez. Ez da erresa, gauza asko tabuak dira, edo ez ditugu kontatu nahi, edo denalakoa. Eta orduan, hortikan dator zintzotasuna, jokatzen badezu zintzo eta pixka kontatzen badia, gero landu daitezke gauza bat. Hemen daude egiten ditugun ariketatxo batzuk. Eta 3. urratsa izango litzake, esperientzian oinarritzia. Orduan, lantzia, talde horrek, ze praktika daka, nola egiten du normalian. Guk elkarrekin gaudenean, hontan nola egite dugu, ze praktika dakagu. Ze behar ditugu, ze arazo ditugu, ze interes baita ere. Orduan, hori lantzea taldean. Eta hori da, hori esan dizuten aleno, esperientzian, guk oinarritzen degula esperientzian, bizipen horietan eta esperientzian. Orduan, puntu hontan, ja izango genuke radiografi bat, egoerarena, badakiu nola egiten dugu normalian, bakiu zein dian gure arazoak, bakiu nola iritsi nahi deun, ez? Eta 4. urratsa da, ibilbidea inadonean, badakiu noa iritsi nahi deun, eta hemen iriste zaigu momentua jarrerak lantzen jungea, urratsez urrats, bakoitzan jarrerak, eta azkenean guztion jarrerak. Orduan, prozesuan zehar landu deu jarrera, eta orain jarrera hortan oinarrituta hartze ditugu konpromisoak. Konpromisoak baitare dira pertsonalak eta baitare taldekoak. Eta, prozesua baloratu, egia esan,
urrats guztitan dago, egia esan hori batez ere asko inporta zaigulako, hori nola baloratzen den, momentu bakoitza, osaia bakoitza, gero aldatu inberri izaten dalako batetikan bestea, eredu batek ez digu balio edozein taldetako, talde bakoitzan arabera egokitu inbar dalako, pixkat. Eta bueno, hau da ere, normalean metodologiai dagokionez, gainetik azaldeko zuet, baina hori eraldaketa prozesu bat ulertzeko erabiltzen den eskema. Batez ere, nola baita edia parte hartze duten elementuak eta, baina azpimarratzen dugu pixka bat erreflekten eskema izango litzake. Prozesua jartzen duen hortan, daudela 6 momentu, eta hor leheno ere aipatuta dago, taldea sortu iten dela, gero hor dago gu edo ni esaten dena gu sujetua edo pertsona, gure ingurune hurbila, gu ez gehala isla bat, beti esaten duguna, ingurune badakagula, ingurune soziala ere, eta gero horren ondoren eraldaketa prozesua ulertzea, metodologia honen arabera ulertu inbar dezu, eta ulertzearen ondorioz jarrera aldaketa bat egongo dela. Nola bat hoi dia, 6 momentuak, ez du esan nahi bata bestean atzetikan eman behar dutenik, aldi berian ere eman daitezke, baina eraldaketa prozesu batean ematen dian 6 momentuak dira. Gero, identitatean, subjetibitatea, eta sinismenak, eta referente etikoak, eta horrelakoak kontutan hartzen diala, baina hau da pixka bat igual reflektiburuz batez ere zabaltzen dena. Pixkatu lertzeko. Eta bukatzeko esango nizueke, hoi da, 2004an hasi ginela tailerra hauek egiten, eta hauek diala izan ditugun esperientziak, ez dizkizuet banaka kontatuko, baina bai enpresak, bai hezkuntzan, ni konkretuki adibidez parte hartu dut bai enpresetakoan, bai erakunde publikotakoan, baina hezkuntzakoan ez dut parte hartu. Eta, bukatzeko esango nukena, gero galderetako, ez dela inongo formula magikoa, baina lehen esan dugu bezala jarrera lantzeko oso tresna balidua dela iruditzen zaigula, eta oso aberasgarria dela olako prozesu bat bizi izatea. Piskatola laburtuta hoxe da azaldu nahi nizuena. Eta igual gogori bare makazue, galderan bat iteko. Jendia ja goziak eba ez da. Itxoin, bukatu baino lehen, eske bain guatu naiz. Dakat diaporama txiki bat, eta hola, 3 minutua ez da iristen, baina, igual ikusiko ez dutelako ezagutzen dezuten hori, aipatutako prozesu horietako diaporama txiki badu argazkikin, eta, galderik ez bada bukatzeko. Eta entzute bada, musikatxo badaka, baina hola, entzat. Zakin undakan volumena, baina, bintzat musikatxo badaka, baina, ez dakizu ez. Ben. Indetor, leheno, ez dituzten. Ez dituzten, ez. Pues musika igabe ikusten izate. Anarien abesti bat sartu genion, pixkat. Zin da. Bai. Eta argazkietan ikusiko dituzue, hori, desberdinak, bai enpresetako jendiak, eta bai ikustea baitare udaletakoak, eta, erropagatikan ere bereizten diana, erabiltzen dian tresna batzuk.
Eta listo. Eskerrik asko.